Urte luzez, UPNren esku egon diren instituzioek beraiek jo izan dute euskaraz bizitzeko eskubidearen aurka. Orain, aldaketaren instituzioek eskubideen eta justizia sozialaren bermean ematen dute urrats oro judizialki katramilatzeko estrategia gaitzesgarria salatu nahi dugu. Aski da, instituzioek herritarrek euskara ezagutzeko eta euskaraz bizitzeko duten eskubidea bermatzeko erantzukizuna dute. Euskaraz murgiltze eredua eskaini herritarrek eskubidea bermatzeaz gain, etorkizunerako lan aukera gehiago izateko atea irekitzen zaie. Zergatik ukatzen jarraitu euskara ezagutzea? Euskara! Aurre eskola!